Duela 4 urte edo, Gasteizen bizi nintzela, gertaera latz baten lekuko izan nintzen. Larunbat gaua zen eta ordurako edanda ere banen bilen. Taberna batetik bestera nindoala, aparkatutako autoen artean, bikote bat ikusi nuen. Hasieran ez nintzen konturatu ere egin, horren ilun zegoen, baina emakumearen garrasiek ohartarazi ninduten. Bikotea liskarrean ari zen. Ni ikusita, gizonak emakumeari etxeko giltzak kendu zizkion eta aldi egin zuen. Itzuliko zara egiten zion amenazu, itzuliko zara. Emakumearengana urreratu nintzen oinik zegoen ikustera. Zertxo bait lasaitu zenean kontatu zidan senarra zuela hura, eta banatzekotan zeudela. Ezin nion begiradari eutsi. Emakumearen begiak urtzu zeuden. Beheratu egin nituen begiak. Orduan konturatu nintzen emakume hura ortozik zegoela. Senarrak zapatak ere kendu egin zizkion. Ezin ahaztu emakumearen oin txikiak galipotaren gainean. Ortozik zegoen. Hiltzera kondenatua balitz bezala. Autoistripu larri bat izan duenak bezala. Itzuliko zara, ohikatu zion gizonak, baina nola itzuliko zen zapatari gabe, ortozik. Gau hartan, neure buruari galdetu nion ea zintzoa nintzen maite nindutenekin, eta ote zijoan nire bizitza gain behera ni konturatu gabe.